Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen akustiko elkarrizketatua esan behar nuen, baina abenduan bai urte batzuetan egin ditugulako horrelako antzez lanak edo monologoak eta gaur galako zerbait egin nahi genuen, baina ez dugu ekarri, ez musikari bat, berarekin akustiko elkarrizketatu bat izateko, ez da ere monologista bat, baina antzeko zerbait da. Gaur poesia emanaldi bat izango dugu, eta, poesia eta poema artean, egingo diogu alako elkarrizketa gaurko gonbidatuei. Hau entzuten zaretenak, gustatzen malin bazaizue, mesedez saretu behar zaituztegula horratzean. Partekatu. Besterik gabe, asteragoaz gaur gonbidatu bezala, Mejillon Tigre kolektiboa. Zergatik errezitatu behar dira poemak tonu honetan. Behin, norbaitek erabaki zuen poemak horrela errezitatu behar zirela. Geldiuneekin, tono kursiarekin, eta somnifero bat irentsi izan bagenu bezala. Ahots poetikoaz asko hitz egiten da, baino ez dakigu nolakoa den poeta bakoitzaren ahotsa. Denek berdin errezitatzen badugu. Hau da gure oinordetza. Bizitza osoa daramagu poemak horrela entzuten eta errezitatzen. Hau, errezitaldi normal bat balitz, orain lanparatxoak piztuko genituzke. Eta pianoa orain hasiko litzateke jotzen. Loreak. Zer da maitasuna? Maitasuna gurea ez bada. Txaloak kortxetean jotzen dira. Gona jarri digute gaurko kartelean. Guk horrela ikasi genuen poemak errezitatzen edo, hobete esan da. Guk horrela ikasi genuen poemak errezitatzen. Baina egia da, insoportablea dela poemak horrela errezitatzea. Jendeari poesia gustatzen zaigula esaten diogunean, esaten digute. Eske ez da ulertzen. Eske lexiko zaila dauka. Ba normal. Ze beti berdin errezitatzen da. Eta ezin da atentzioa jarri. Zergatik betetzen dituzte estadioak musikariek eta ez poetek? Zergatik jan daitezke palomitak zinemetan eta ez poesia errezitaldietan? Hau guztia jaso dugu oinordetzan eta sekulako pixua du tonito honek. Ezin dugu gehiago jasan. Ezin dugu horrela jarraitu eta zuek ere ez badakigu. Oinordetza horren zamarekin gatoz baino arinago egin nahiko genuke alde. Jarraian datorrena da iraganarekin eta haren kontra egin ahal izan dugun guztia. Poesia punkia, guri gustatzen zaigun poesia, gorputzarekin egiten den poesia, jasotzeko egiten den poesia, brilliarekin egiten den poesia, liburuetatik ahots goratuko den poesia. Ez dugu horri baten lautasunik nahi, ez dugu ahots lautua nahi. Hitzak asmatu nahi ditugu, hitzak gure egin nahi ditugu, eta esan nahi dugu. Esango den hitza nahi dugu. Eta horregatik hau da hitz esana. Ongi etorri. Bueno, bakaixo, ongi etorri. Zemuz?
Ondo? Hasi aurretik, kartela esan dezu, Ze kabroia den inteligentzia artifiziala, ze 20 aukera manizkion eta denetan soinekoa jarri zizueten. Osea, argazkia onaino zan eta pixka luzatu behar nun eta denetan gona jartzen zizueten. Abitu. Ondo. Ze kabroia den inteligentzia. Bueno, barkatu, ongi etorriak. Ane, Eider, zemu zabete? Ondo? Kriston jendetza gaur. Ja, superpozik. Bai, Esperatzen duten hau? Hau beti pasatzen da? Ez. Dakit esan manu, edo hemen zuen fanasko daude, edo poesia ikusteko gogoaz handia dago, eta... Ondo, pozik gaude. Bai, Horren ez beste jende poesia entzuteko. No? Bai, no? Bai. Bueno, Ane, Eider, normalean, bueno, badago hemen izlari bandon aurkezten dituen gonbidatuak, baina ni hortan oso txarra naiz, beraz, beti gonbidatuei eskatzen diet beren buruak aurkezteko. Eta usartzen balin bazete, bata besteak aurkeztea bere burua. Vale, bera, Ane, literaturan Ane Zubeldia bezala, eta Hondarribitik dator, ibili da musikan, dantzan ere aritu da, itzultzaia da, eta hori, eta horrein Mejillontigre kolektiban. Ez da? Zer behin falta. Bai, ondo. Bera, Eider da, trintxerpekoa, baina horretan bizi da. Bai. Antzerkian ibiltzen da, sormen eskolak ematen ditu, bizki aurreta helduei, eta... Zakit? Ja. Ze deskriptzio profesionala egin dezuen. CV, eski hau ez dago adostu. Ja, hori da, zenekin oso ondotu zen. Eta nola ezagutu zenuten elkar? Eusko Jaurlaritzari esan. Bai, hori da. Egia da. Sakondu, favore. Ze ni usteet bidaia bat dagoela bitarte eta... Bai, hori da. 2010ean, ez? Gure nerabe fase hortan, aurkeztu ginen literatur sariketa batera. Eta bertan koinziditu genuen. Bai, urruzuno sariketa da. Hori da. Eta irabazle urtero lehinbentza eta 20 irabazle zeuden, eta 20 irabazle horiek bidaltzen zituzten oporretan 10 egunez. Hori, lehen Europan, eta guri tokatu zitzaigun hortan Galiziara joan ginen, baina ondo. Bajo presupuesto. Bai, 300 euro ematen zizkiguten, da gara hartako, pues, ondo, no? 300 euro 15 urtekin oso ondo, baina, bueno, gero... Bai. Botelloiak egiteko... Bai. Hori galdetu behar nahi zuen, Galiziara bidaia eta 300 eurokin boltsikoan... Albariño asko edan genuen. Oso gira honatzeagoan. Bai, eta leheniko gunean busean elkarren ondan esere ginen. Osa, hasieratik. Bai. Sentsazio bat, osa, pilatuta... Busean norbait esertzeko lehenengo bate eseri da, eta bestea pilatzen du lehenengo. Han ez egon lehenengo, baina egon zen lehenengo aurkezpen bat, esari banaketa bat. Eta esan zuten, Hondarribi. Gero esaten dizute 14 urtekin, ezakit, lekeiti, ezakit, zezagutze zu Hondarribi. Osa, nire kasuan, hau da gertukoa, edo behintzat ingurukoa. Ez, eski lehenengo parada Donostin zen. Orduan, autobusak jaso gintuen 4 pertsona. Osa, 50-50 zen. Bai, jazta, ez dago metafisikarik. Ez da... Baina hor bat, zerbait, autobus huts batean aukeratzea zehazki pertsona bat? Ez dakit, nik uste dut gerora garatu zela gehiago... Bai, hori da. Ez que gero ikasi genuen elkarrekin ere unibertsitatean. Bai. Bueno, elkarrekin ez, bakoitzak... Hori da, bera da urte bat gehiago. Eta... La vieja... Eta hori, eta ginenean... Biak jungea 2 aldiz, baina urte baten bakarriko intziditu dugu viaje horretan. Bai. 2 urtetan bakoitza, baina urte baten elkarrekin. Eta gero, Gasteizen, hau igual da, ez? Bai, eta horra hasi zen pixkat movida. Horria. Baina hor, justo Gasteizen ginela 2016an edo horrela, hasi ginen egiten sortu genuen spoken word ez genekin garai hartan zer zen, baina bai egin genuen autobiografika alditzen zen emanaldi bat. Super kutre. Ez zen kutrea, berez, baino, bazen, ez genekila oso ondo zeiten genuen, orduan gauza oso... Biztera da. Horien esaten diogu gaubela. Bixa gaubeleroa. Ez que duela gutxi de repente, bidalen izun audio bat egun batean, esan nion, Eider, gogoratzen zera egiten genuela pieza bat, zera super hortera. En plan,
osea, pixkat efektista eta horrela, gogoratu ginen eta esan, ai ama, osea, Bai, eta genituen gauza pilo bat, en plan, bai, gesto, osea, antzerkia sartzen, Coreografía. casi klakea, bueno, de todo. bai. Ez gaude puntu horretan orain. Vale. Eskerrak. Baina autobiografikal horren ondoren jarri zenuten izena talde honi, Mejillon Tigre kolektiboa. Bai, gero ez, autobiografika egon ginen 4 urte. Bai. De hecho, esan behar da, hasi ginela egian. Egia da. Utzi Egia da. zeguten, egia. Gure bizitzako lehenengo boloa egian izan zen. Bai, eta... Oinon? Ze, Horrek, kaktus ondoan dagoen lokal... ze gaztetxe. Porrontxoak ziren? Ezakit, enentu batzen. Hor Bai, estenatoki bat jartzen dute. lekuko batek dio porrontxoak zirela. Eta, a ber, oso zaila den izen bat aukeratu duzue, zeren Googleen jarrita ateatzen zaizu edo zer gauza zuen kolektiboa bat, ezi? Ja. Osea, jarri dezakezu kolektiboa edo ez, baina ateatzen zaizu errezetak, ateatzen zaizu beste musika talde bat, zergaitik, Mejillon Tigre. Izen bat jarri bar genulako, eta momentuan ez pentsatu genuen zerbait. Ez esan genituen txorra pila eta hauzen hoietako bat, azkenan honekoa jatuzun. Kuajatu zuen ere, bueno, beti esaten dugu dela gure amonenak goxoak daudelako. Bai, kongeladoretik ateatzen. Hori da. Gero egia da dela izen bat grazia egin dezakena, eta guri grazia egitea asko gustatzen zaigu. Orduan, osea, tipo, hori ere bai, Bai. izen serio bat, Hori da. bai, jokua ematen du visualki ere. Bai, zerbait simplea hola. Bai. Bai. Gero animal printa dago erditik, eta horre bai pixkan, ja, espertu ge. Osea, stop animal print, mesedez. Baina, bueno, hola animal atera da, printez y es lo que jantzita hay. goazen bitartean. Bai, oso modan dago animal printa, eta erabaki genuen hori esplotatu behar zera eta aprobetxatu behar zera. Bai, ya está. Ondo esplotatuta. Bueno, jarraituko dugu, bigarren, barkatu, poema edo poesia esaten zuen. Poema. Poema. Bigarren poemara pasako Hori gara, da. eta Esan, no? nahi zuenen. Poema honek dauka estribillo bat, nahi baduzue lagundu. Venga, venga. Ditzen da etxea. A ber, identifikatuta sentitzen zareten. Etxe bat nahi dugu. Guretzako etxetxo bat. Inmobiliaria batean sartu gara. 100.000 eurotik berako salmenta bat nahi dugu. 500 eurotik berako errenta bat. Inmobiliariako emakumeak barre egin digu. Inmobiliariatik atera gara. Pareko etxeko fatxadari begiratu diogu. Gehien gustatzen zaigun pixua aukeratu. Eta erdiko atza atera diogu. Eskuak poltsikoan sartuta egin dugu alde. Edukiko ez ditugun etxeak dira. Gaztainoko etxe urdina, 3 baldintza hauek betetzen dituen etxea, argitsua, balkoiduna eta bista zabalduna, beiratedun Gasteizko etxea, gure amonaren etxea, sarrerako atean, aulki bat eguzkitan duen etxea, landako etxea, marikondok edo kuirraiekoek erreformatutako etxe guaia. Ez dugu sekula gure izarak zabaltzeko terrazarik edukiko. Ez dugu izango baserritxo bat, Arabako herri txiki batean. Apartamentu txo bat egiako erdigunean. Bakarrik bizitzeko alokairu puta bat. Mobile home ziztrin bat ere ez. Ez dugu izango landarez betetako barruko patio eder bat. Pixu bat Hondarribiko aldezarrean. Loft bat itxasondoan. Ez dugu izango nere gurasoen, bizilagunen etxea, nere gurasoek erosiko zidaketen etxea, nere gurasoen gaur egungo etxea. Gurasoak hil edo etxea, bai, hori da. Hori dagokigu. Ez ditugu sekula edukiko etxoiek, ez dira izango gureak. Ez etxeak ez daien barruko altzairu eta alfombrak, haien kajoietako kubierto zilarrezkoak. Ez dugu sekula edukiko gerezi ondozko mai bat, Mikasa katalogoko fruta ontzi moderno bat, joder. Hostia, Ikeakoa ez den mai bat, Ikeakoa ez den armairu bat, Ikeakoa ez den mesanotxe bat, Ikeakoa ez den apalategi bat, Ikeakoa ez den aterki ontzi bat. Ez dugu sekula izango etxerik,
Ez dugu jasoko etxeriko inordetzan, ez gara jabe izango. Eta hori dagokigu, alkilerra etxe jabeak prekario ekilibrio, balkoitxe bat ere hildako landareekin, erregalatutako sofa gogorra, soinua egiten duen somierra hor, Eta non dago boje gurrezko ensaladera? Non dago zeramika artisaua? Non dago gure estudioa? Non daude Los Sims bideojokoan diseinatu genituen etxe guztiak? Barbie eta Polipoketen jauregiak? Legozko txabolak? Okupatzea da alternatiba, baina legozko txabolarik ezin da okupatu. Non daude pelikuletako sutondo eta igogailu klasikoak? Non daude diseinuzko altzariak, nire proiektore vinilo eta ardo kopa zoragarriak? Behin garesti ordaindu eta biziosorako iraungo dizuten altzariak? Non daude etxe hoiek denak? Gure irudimenak sortu alzituen guztiak? Ikeakoa ez den mai bat. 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 Ez den mai bat, Ikeakoa ez den mai bat, Ikeakoa ez den mai bat, Ikeakoa ez den mesagatxe bat, Ikeakoa ez den aparato bat, Ikeakoa ez den aterriontzi bat, joder! Ez dugu sekula izango etxein, ez gara jabe izango, eta hori dagokigu alkilerra prekario ekilibrio, balkoitxe bat erdelako landarekin, soinua egiten duen somierra, sofa gogorra, eta non dago boje gurrezko ensaladera, non dago zeramika artisaua, non daude behin garesti ordaindu eta biziosorako iraungo dizuten altzariak, non dago zeramika artisaua, non dago gure estudio, non daude nire proiektore vinilo eta ardo kopa zoragarriak igogailu klasikoak, non daude Los Sims bideojokoan diseinatu genituen etxe guztiak, joder! Non daude legozko txabolak, non daude diseinuzko altzariak, non daude proiektoreak, non daude etxe horiek denak, gure irudimenak sortu ez zituen guztiak. Hau da, Andre jaunok, klase ertainaren, desoinordetza prekarioaren kasketa bat. Etxo bat nahi dugu? Zer galdetzen zenuten hasieran, aber nor sentitzen zen identifikatua. Ni uste denak. Bueno, poema, poesia. Gustavo Adolfo Becker badu poema bat esaten zuena, ¿qué es la poesía? Y tú me lo preguntas, poesía eres tú. Beraz, galdera berdina luzatuko dizuet, zer da zuentzat poesia? Wow. Ze poetikoa galdera. Nik uste dut gure bizitzako garai desberdinetan desberdin erantzungo genukela. Ja, daukagu koina bat dela nera bezaroan idazten dezula, en plan, sartu behar dituzun hitzak fijo poemetan dira. Eldarnio. Malenkonia. Bai, daude batzuk hori idazten badezu ja, poesia egiten duzu. Baina, gero erabaki genuen, berez ez dela horrela. Dezula eldarnio esan da, ez egin poema hon batu. Bai. Nik esango nuke adibidez, poesia dela begirada konkretu bat eukitzea. Uste dute, bueno, gure poema batzuek jendeakin konektatzen badute dela, begirada jarrita daukagulako eta biltzen ditugulako gizartean edo gure inguruan ikusten ditugun gauzak, ez? Eta hori itzuli egiten duzu. Irutzi ze poema hauetako asko datozela gure inguruko ekinuki ditugun elkarrizketetatik edo ikusi ditugun gauzetatik. Eta nik uste dut poesia dagoela gauza horiek harrapatzean edo jasotzean. Hori. Ezakitzuk beste zerbait izango zenuken. Ez hori, eta gero, beti dago estetika punto bat, ez? Egin dezakezu zerbait oso punkia edo aldezu, zerbait ez estetikoa bezala egin, baina idazteko maneran beti ari zea topatzen,
Osea, alkantarilla batean ere topatuko zenuke nola esan alkantarilla horri buruzko zerbait. Orduan guai dago, ez beti hitzak topatzea gauza bat deskribatzeko. Batzutan farregarriak, eta beste batzutan intensoagoak, eta beste batzutan sin más, osea, gauza simpleak, baina zehose transmititzen dizutenak edo iristen direnak bintzat hortara. Eta gero poesia, hau igual, bai aldarrikatzen dugu, daude poema asko ez ditugunak irakurriko gaur, baina badago bat, pena, baina bueno, aurrera dauzkago, asiki. Badago bat, bukaerakoa dela oinordetza, eta esaten da hor, osea, hau poesia da, bueno, pues hau ere bada, osea, ez dago la modu bakar bat, pues ari ez hori lehen, hasieran pixka sartzea poesia horrekin, ez, hola pixkat intensoa dena, hori ere bada, eta poesia mota asko daude, esateko modu asko daude, hori esaten genuen, ez? Eta gure modu adiez esateko, edo gehien konektatzen duguna bau da, eta musikari batek konektatuko du musikarekin, edo, eta guk honekin. Bai, esan behar dugu poesia intenso horrekin sartzen garela guk egin degulako, Osea, tipo... Jakituriatik. Ez jakituriatik, baizik eta... Asko eramaten delako, bai. Baitare, bai. Eta... Bueno, hola ulertzen da. Osea, beker batek seguramente ere hola rezitatuko zuen, eta... Pues bueno, batzutan infumablea da, ez? Bueno, da, idatzitan, neukan irakasle bat behartzen zigula gaztelerazko poemak ikastea. Eta kizkit buruz. Con 100 cañones por banda. Baita, bai, edo, abenabar, moro de la morería, el día que tú naciste, grandes señales había... Osea, super luzea da, Ez ditu jarraituko, baina, bueno. Zuen trajektoria hontan, aurkitu duzu inflexio punturik esan dezuena, jode, momentu hontan aldaketa bat egon da hemendik, edo junda moldatzen gauza? Bai. De hecho, pixkat hori esaten genuen lehenengo poeman, osea, azkenean... Eske, oinordetza batekin gatoz, denak, osea, edo zein arlotan, ez dakit hemen bakoitza ze arlotan da bilen, baina beti daude aurrekariak, obviamente, ikusteko zegin den. Baina adiez poesia munduan, ointzat Euskal Herri mailan poesia gintzan edo da bilen jendea. Osea, orain, osea, bai dena gatoz nunbaitetik, eta adiez Euskal Herrira begiratzen bat zaude, daude aurrekari batzuk, berentzaia emakume, arraza eta ez dago sobaridade handia. Baina, bueno, dago zerbait idatzia eta guri iritsi zaigu hori. Mundu mailan ere dago zerbait idatzia eta guri iritsi zaigu hori. Orduan, nik uste, dagoela garai bat denoi gertatzen zaiguna, seguramente, edo. Dela, astezeala poesia egiten, baina ez benetan. Osea, astezea imitatzen poesia egitearen kontua. Eta zu izan bar dela sakona, eta sakontasuna ere zer den, ez? Gure poematzuk farregarriak dira, baina guretzako oso sakonak dira, naiz eta farregarriak izan. Edo ironiarekin, pues, kriston zaskak eman ditzen. Bai, eta batzutan lotzen da sakontasuna forma, serio, eta iristen zaiak diren forma batzukin, ez? Eta guk pixkat ere hori aldarrikatu nahi genuen egia hasi ginela pixkat, beste hizkuntzetako referente batzuk aurkitu genitun, inglesezkoak bereziki, spoken worda bereziki inglesez egiten da, edo behintzat horrasi zen, eta esan genuen, eski hau oso guai dago, eta zergatik ez hau egin, zergatik beti hori lamparita, eta txeloa, eta supermotel, proiektzioa, eta dantzari bat, eta hitza gelditzen da hor, ez inonez. Eta gero gertatzen zegoen, juten ginela gu, poesia rezitalditara, eta aspertzen ginela, eta gu zaleak gera. Eta orduan esaten genuen, eske gu aspertzen bali magera, zale ez den norbait, nola horbilduko da hona? Hori zen, bai. Ematen du envoltorio bat izan behar dutela hitzak, edo zerbait gehiago, ez? Visualki edo, zentzumen bat ez duela nahikoa, gauza gehiago izan behar dituela. Eta gero ere, gehitu igual, berez estetika aipatu egulen, da ematen du estetika beti oso naifa izan behar dela, edo oso harina. Ez, izaten mazu, osto bat erortzen ari da. Ja, bueno, hor mundua hago, ez da, ez. Osea, osto bat erortzen ari da, punto. Eta orduan, hor pixkat, ezakit, gauza politikoagoak sartzeko, osea, gorputzetik hasi eta beste aldarrikapen batzutaraino, pues kriston aukera da, osea, dena ez da, poesia ez da, dena ederra eta maitasuna, eta ez da. Eta orduan, pues da kriston behikuloa edo herramienta, esateko benetan, nahi ezuna. Osea, eta pentsatze ezuna. Bai. Eta gero batzutan ere ikusten genuen, modu neutral batean errezitatzen dela, ez? Ez du
ematen du irakurtzen ari dena ez dagoela, ia hor, dela, aho bat, eta hori, denek berdin errezitatzen dugu. Hemen galdetuko bagenizue seguraski hasi baino lehen, nola errezitatzen du poeta batek, naiz eta hartu erosketan zerrenda, badakigu tonoa zein den. Hori, badakigu, eta orduan, zen pixkat jo ez, zergatik beti denek horrela, ez? Pixkat hori... Oso iluna da askotan ere, ez? Osa, igual, gustagarri izan daiteke hori ere, baina hostia batzutan... Wow, osa, pixkat, bueno, pixkat beste aire bat eskatzen du hitzak ere. Bai, guri behintzat bai. Hori da. Eta emateko modu bat ere... Hori da, irisgarria izateko. Bai. Hanerekin izan nuen aurrako solasaldi bat gaur aurretik, eta jo, nei justo flipatzen hauena da, hori, poesia zikina denean. Eta, de hecho, esaten dion, niri gaztelerak erakartzen nau fonetikoki. Eta hortan, egia da, askotan esan dut, euskaldun txarra naizela. Baina bai daukatela zikintasun bat, zeren, adibidez, jobek kuskerian eta horrela asko gustatzen zaizkian poeta, eta, bueno, orain aktorea da, La Casa de Papelen eta gerta, baina bera poeta ere bai izan da. Eta egiten ditu gauza batzuk oso zikinak, lehen esan dezu alkantari, eta hor bera manejatzen da oso, eta hori asko gustatzen zait. Eta gustatzen zait hori, poesia oikoa ez dena, eta ezberdina dana, Wolfe bat bezala, eta... Bueno, hitzesana da zuek erabiltzen dezuena gira ontarako, edo proiektu ontarako, edo etapa ontarako, ez dakit nola deskribatu, eta hori lehen esan dezu, datorrela spoken wordretik, eta pixkat hitzein barko dugu horren inguruan, zer den, nondik datorkizuen zuei. Hitzesana da spoken word itzulita. Eta da, hori esan dugu lehen, inglesa hitz egiten den herrialdeetan egiten dute batez ere, eta da poesia bat eginda dagoena esateko. Hau da, ez da asmoa, ez da irakurria izatea, ez? Naiz eta gero argitaratu daiteken, edo dena delakoa. Baina hori, eta orduan baliatzen dute, nik esango nuke dagoela, rapetik oso gertu, baina ez da rapera iristen. Ez dauka base bat, baina, bueno, erritmoak eta errimak garrantzia handia dauka, intensidade bat egoten da normalean, juten da poema pixkat goruntza, bezala, emozioak apelatzen ditu, gai sozialak lantzeko erabiltzen da. Askotan, gai sozialekin dijoa egutasun bat eskatzen dutela poemek, osea, ez da intimista. Osa, nahiz da zerbait intimoa idatzi nahi izan, beti bukatzen du poemak, o bukatu behar du, kolektibora. Bai. Ni poetiko hori pixka zabaltzen da, ze azkenan partekatzen dezu zuzenean, ez? Ze irakurtzen duzunean, ni hori ezakizun orden, baina zuzenekoan gorputz badago zure aurrean, orduan, bueno, eta horren kontzientzia ere hartu genuen gorpuztuko... Bai. Gorpuztuko genuela esaten genuena. A ber, eske gero ere egia da ez dela berdina, ez paperean juten dena eta entzutea ahots bat, entzutea dikzio bat eta intensidade bat eta gorputza. Eta guri hori gustatzen zaigu eta bai, a ber, zerbait sortzen dezunean askotan argitaratzeko joera oso ohikoa da, ez? Edo zabaltzeko, edo ateratzeko, baino bueno, agian honek funtzionatzen du horrela. Eta bai, zoze atera, pues igual, bai, baino poemak, bintzat espoken gorrean behar du jantzia, eta jantzia da, hau, orain gertatzen dena, edo momentukoa. Eta gero paperean, ez daki sostenigarria den, porque adiez, behinanek erakutsi zian biztitu ginen elkarrekin, pixukide izan ginen beste lagun batekin, eta gau batean, poema bat erakutsi zidan gaur ez eguna irakurriko, Poetry to the People, eta hori zen, luzea, beste molde batzuk erabiltzeitu, hori nun aldezu argitaratu. Hori espoken gorra da, espoken gorrak edo entzuten dezu eta bizitzen dezuela, edo bestela pixkat insosteniblea da. Orduan, bueno, hori eskatzen du arte o disiplina honeko. Bai, eta gero, iruditzen zitzegun interesgarria ere, arakatzea, zertaz hitz egin dezakegun guk, ez? Iruditzen zait, bueno, gai politikoei buruz hitz egin dezakegu, baina zein dira gure mugak, guk nor gorpuztu dezakegu, zer nondik hitz egingo dugu, ez? Naiz eta gai batzuk jorratu nahi izan,
guri dagokigu gai horiei buruz hitz egitea, bai ez, eta orduan adibidez bai egin genuen gogoeta izan zela, guk hitz egin genezakela, gure gorputzei potentzialki gertatu ahal zitzaienari buruz. Eta ez ginela jarriko gu inoiz izango ez garen jende baten azalean. Nitasun horretatik, ez? Nitasun bat, baino ez ni ane edo bera eider baizik eta gu garena izateagatik nor ze gertatu dakiguke eta zer ez. Osea, kolektiboari ezin diogu hitz egin, alda fikzioa erabili, baina beti zure hitzak dira orduan hori da. Zugan gertatu daitezkeen gauzei buruz. Zugan, hau da, kolektibora, guregan, baina hori, bueno, hitzak ere mugak dauzkala, eta dena ezin dela esan. Esan ezakezu, ateatzen zaizuna potorroti, baina berez dena ere ezin dezu esan. Ez, behin ez gertatu zegoen daitu gintuzten Ribera Festivaletik dela Irunen egiten dute festival bat arte garaikidekoa Ibaiaren ertzean, osea, justo mugan. Eta eskatu ziguten bolo bat egiteko, baina ea erreferentzia egin algenion mugari eta mugan gertatzen ari denari, eta 10 pertsona 9 hil dira azken urteetan, eta hor guk oso argi ikusi genuen muga, ez? Guk ezin dugu pertsona haien azalean jarri, guk ezin dugu poema bat egin. Lehenengo pertsonan gu migrante bat izango bagina bezala hilko dena bidasoan. Ze ez gara inoiz izango migrante hori. Orduan, hor muga bat dago. Eta kasu horietan batzutan hartzen ditugu beste batzuen hitzak eta beraienak irakurtzen ditugu. Ez? Osea, beste norbaitek idatzitako zerbait. Eta gu izatea kanal bat bakarrik. Hori da, hotxa jartza horri, baina listo. Horre bai egin daiteke bertako biztanle bat izango bazinate bezala. Claro. Hori, baina hortan datza, osea, azkenean nola gure ahotsetik doazen eta gure gorputzetik ze interpretazioa ere badago poema hauetan espoken gorrean. Orduan hori da egin dezakegun bakarra. Eta muga bada, talde berean, guai, osea, ikusteko ere nondikan heldu diezaiok. Nire, ezakit zer espoken gorrai buruz, gaur eta azkeneko asteetan ikasten egon naiz, zer den, eta bar, ez dakiana da, esate ezue, interpretatzeko sortuak direla edo ez irakurtzeko, eta ez dakit dagoen ohitura grabatzeko, edo gelditzen diren momentuko gauza bat bezala, eta galtzen direnean, galtzen dira. Adibidez, personarik ezagunena hola mundu mailan esango nuke dela Kate Tempest. Bai. Dela tipe bat estatu batua. Ez dakit erresuma batuka, ez? Eta uste dut berak diskoak dauzkala adibidez. Bai, eta liburuak. Bai, eta liburuak. Bai. Hola, monologisten antzera. Piskat. Bai, edo musikarien antzera. Adibidez badago beste zea bat, beste poeta bat, bere nola itxusiatzara, baino ederra, zaldi batzara... Warsanshire-rena. Daude bere bideoak abiez grabatuta eta oso guaize. Esaten du, orain irakurriko dut ezakizei poema. Eta publikoa, txaloka, kristona hori, poesiaren zat. Musikariek bezala, orain temazo hau. Eta jendea, poeta honek egiten du, daka antzeko efektua, orduan. Ez dira horren ohikoak, baina batzutan bai grabatzeagatik eta bai hori zabaldu direlako, lortzen dute iristea leku zabalago batzutara. Elkarrizketa batzuetan irakurri dizuet poesia emanaldi hauek gehiago ikusten dezuela kontzertu emanaldi bat bezala. Edo hortan bihurtu nahi dezuela. Igual musikariak izan nahi daguten. Bueno, bera musikaria da. Bai, klaro. Izan nahi dut. Baina, zer du berezi, zer du ezberdin, ze energia behar da hori bilakatzeko. A ber, zergatik erabaki genuen. Porque nahi genuen poemak nahi genitun errezitatu taia. Nahi genuen jendeak txalotzea, bale? Kanta bakoitzaren ondoren. Kontua da ere hori, adibidez. Geneuzkan, ezakitzen bat pieza diren, imaginatu, 12 pieza, ez? 12 poema ja sortuta. Manaka eta binaka. Eta zetan genuen, zeiten dugu honekin, rezitatu, jazta. Orduan, setlist bat egin, eta hortxe jarri. Osea, fiskat hori, ez dela horren beste antzerki behar, ja gorputzak, kontatzen dezunan gorputzak jartzen. Bai, da nik uste dut, kontzertuaren erabili planteamendu hori erabili dugula gehiago gu mentalizatzeko solemnidade hori kentzeko eta jendeari ere esateko kontzertu bat bezala da. Osea, kontzertu bat bezala hartu pieza bakoitza, kanta bat bezala. Ez izateko kontinuum bat
Batzutan gertatzen zaio jendeari ez dakila txaloin edo ez, eta, esan genuen, hasieratik esango dugu, txaloin daitekela, kontzertu bat bezala dela, koreatzeko nahi badute, eta uste dugu horrek, izan da tresna bat gehiago, eskema mental bat trasladatzeko beste leku batera, eta listo, ez hainbeste berezia delako. Hori da, zerbait lasaia, ez hori da dena txalotu. Hori autobiografikalen egiten genuen, hasieran esaten genuen, pixka, mesedez txalotu, hori zen, en baina beste aldea zen ere, txalotu lasai, ze askotan da hori, eta zu, hor jazten da bat, no seke, da goitura, sartzezea Victoria Eugenia batean, da hor da, en plan, ordu bat, hola, eta bokara mango gustatu zaizu edo ez, eta txalotzez, eta joe, feedback hori ez, eta kontzertuak hori daka. Eta ez zaizu gustatzen txistuin, tipo... Baina bizkat interakzio, eta guai egon da ere, adibidez justo jungean espaziotara beti jendea oso gertu, orduan, eskezakit, poema erdian zehoze esan, edo txistu egin, edo hori, bizkat egalak emate ditu ez, hori ondo dago. Bueno, kontzertuetara jungo era, eta hurrengo poema ustet erlazionatuta dagoela. Hurrengo poema hau eskintzen diogu beti, kontzertuetara joaten diren 1,60 m berako pertsona guztiei. Norbait ofendituta sentitzen bada poema honekin, sentitzen dugu kontzertuetako jende altuak bezain beste. Ez zerrez. Eta gaur hemen daude, poema honen atzean elkarrizketa asko daude, eta elkarrizketa horiek euki dituan jende horri eskini nahi diet poema hau. Eta norbait pikatzen badio, hurrengo ensaioan badakizu ez eri buruz hitz egin. Kontzertuetara noanean, gauza bera ikusten dut beti. Gizonak, taula gainean, pajak egiten. Ezin dut ekidin, benetan saiatu naiz, baina ezin dut ekidin eta hemendik aurrera zuek ere ez. Begiratzen ditut haien eskuak azkar mugitzen, haien aurpegiak modu arraroetan bihurritzen elkarri begira pasionatuki punteatzen duten bitartean edo wiki egin sinteari. Eta hori bakarrik ikusten dut haien izerdi elkarri begira. Hori bakarrik ikusten dut. Masturbazio publiko eta kolektibo bat. Pajak. Taula gaineko pajak. Gitarrak ampliak, pedalera super luzeak, txaston bombo, kaja klak, pajak erritmo ezberdinetan, pajak autotunearekin, oh yeah, edo pajak Euskal Herriko erritmorik gustokoenean, Eta begira, nola distorsionatzen dudan soinua sakatzen badut 200 euroko pedalau. Eta begira, nola aldatzen dudan soinuaren frekuentzia sakatzen badut beste hau. Eta begira, nola egiten duen gitarra. Eta métele distor, eta súbele el gain, eta bájale el gain. Eta ¿qué cojones es el gain? Es un volumen como la gente normal. Gero etxera joaten naiz eta bilatzen ditut Googleen gain eta Ableton eta Sinte eta Looper para no ser una gilipollas eta Googleek esaten dit que estoy muy fuerte para cargar con el ampli. Eskerrik asko Google. Baina nik benetan nahiko nukena da. Orgasmo aurpegi ridikulo hori jarri jende askoren aurrean. Inolako lotxarik gabe nik ere onanismoa praktikatu publikoan. Nere lagunekin. Performance hori egiteko eskubidea eman nere buruari eta munduko pedal denak sakatu. Zerduan jendeak txalo egingo luke, esango luke. Oh bai, ze ondo sakatzen duen pedalera. Ze ondo distorsionatzen eta kontorsionatzen den. Ze ondo gitarra eta amplia eta bombo kaja, klak. Baina gogora dezagun ni ez nago hangoian ni hanbean nago. Eta beraz, ez dut espazio aereorik. Ez dut ikusten, joder. Ez dut ikusten. Beti nago aretoko pertsonarik altuenaren atzean.
Beti bukatzen dut aretoko pertsonarik altuenaren atzean. Beti bilatzen dut aretoko pertsonarik altuena jartzekoaren atzean. Horrela gutxienez badut aitzakiarik aserretzeko. Gizonak ikuste ditudanean taula gainean elkarri pajak egiten. Mugitu zaitez, joder. Ez dut ikusten, joder. Ez zera mugitzen dantzatu pixkatan kesera. Joder! Utziko diazu leku bat, mesez. Utziko zeniak leku bat, mesez, favorez. Arren eta autoi. Leku publiko hartzerakoan, baimena eta barkamena eskatzea mierda bat da. Eta horregatik hau da nire lehenengo orgasmo publikoa. Eskerrik asko. Hemendik aurrera ezingo duzute besterik ikusi, baina gogoratu irudi hori hor zegola ja. Benjun ginen, ezak enuntzen, herri txiki baten, ane hasi zen hau errezitatzen da, pajak esan zuen momentuan, amona bat papetan, eta bere pilo bandoan, amamas. Lasai. Oso, Bai. Pira zaila dela gaur hemen denak esirita gaude, eta nire bizkarra da molestatzen duen bakarra. Hasi aurretik bat ere bai. Arkatu. Baina, bueno, estena ere bai aldatzen ari da. Geroz eta alu gehiago daude pajak egiten estenatoki gainean. Bueno, pajak egiten ezakit. Ez? Ez berdina da. Bai. Bai. Esango nuke oraindik zaila da. Eski oraindik zaila dela pajak egitera. Hori da, eske, bai, karo. Ezakit. Karo, ez da hori helburua. Helburua da... El melon. Helburua da ez tonta sentitzea ez dakizunean zer den game. Hori da helburua. Eta... Baina aldizkari batek egin zuen hori. Beti musika aldizkarietan jendea dijoa, bai, ikusi ez zu ezakizte talderen azken kontzertua, eta jendeak esate du bai, talde hori existitzen ez den arren. Bai. Eta hori ere bai egin daiteke. Bai, oso ondo eman dio game horri. Karo. Baina, bueno, hemen... Denek egiten dago hori. Bai. Praktikatu behar dugu gehiago hori. Ni ezakit. Setitzet, baina ezakit. Zertaz zauden hitz egiten. Claro. Bueno, edo jende batek espazio imar dio beste jende bati. Hori ere... Bai, estenatokian aurrean 2 metro... Eta estenatoki gainean, bai. Bueno, ezakit, azken aldian, ni egia da gu saiatzen ari gara, hemen parekidetasun bat trasladatzen urteko kontzertuak, aurten izan daiteke lehenengo urtea, egia da, beteko duguna parekidetasun bat, baina ezakit hori gizartean ebai somatzen duzuen, hobetzen dijoala, gutxienez kontzertuak antolatzen ditugunen aldetik kontutan izaten hori bete behar dugula. Eski nik uste dut meloi asko daudela gai honen inguruan, ez? Hau da, satira absoluto bat, baina, bueno, izan zen modu bat, nik barruan neukan monstruito bat ateratzeko. Eta nik uste dut ez dela bakarrik kota kontua da nola sentitzen den jendea orgoian eta zergatik sentitzen den modu konkretu batean. Esan dudan bezala, poema honen atzean ez nago ni, dago nire inguruko jende pila bat eta nire inguruko emakume musikariak, ez? Eta inseguridade hori, sentitzea ez duzula espaziorik, edo oso ondo egin behar duzula norabait igotzeko, oso estrukturala da, ez da bakarrik ealekua deitzen didaten, ezakin ondi jotzeko da, jotzen dudan momentuan ea nola nagoen ni. Han egoteko, ea ondo sentitzen naizen, ea sentitzen duan impostora bat naizela, ea, karo, hori, eske ez da bakarrik gauza asko aldatu behar dira oraindik, nire ustez. Baina, bueno, hau da nire iritzi personal. Zerbait gehitzerik? Ez oso ondo esan. Bai. Sindrome del impostor hori nik uste denei pasatzen zaiela gehiago edo gutxiago. Niri pasatzen zait. Hemen nago. Igual lotxagabetasuna ere bai praktikatu behar dugu. Eta gu antolatzaile aldetikan gomendatuko zenigukete zerbait hau ondo tratatzeko, emakumeak ona ekartzeko, ez dakit, ze hau da nire gauza, ez dakidanean ondo tratatzen ditudan, gonbidatzen ditudan, ze email sarritan esate digute esetz,
Ez dakit zergaitik. Ez dakit. Zakit, lehen komentatu duen gauza bat, eta da, espoken gorrean bezala aldegula hitz egin potentzialki gure gorputzean gertatzen diren gauzei buruz, ez? Nik uste horretara mugatuta, nik edo guk aldegu esan potentzialki nola sentitu algaren, zergatik gauza batzukin gauden edo beste batzukin, ez? Eta hori norberak berarik eta bezala hartu behar dula eta norberak bere lanketa hori egin. Alegia, ez dutugula, igual, gomendio konkretu bat emango, hori, zakit, zuen burutik edo pasatzen diren, edo zakit zure ingurukoen esku utzikoet. Bai, nik esango nuken gauza bakarra da, aurrekoan erakutsi zidaten kontzeptu bat ez nola ezagutzen, da fratriarkado. Dela patriarkatua, baina anaitasunetik, ez? Eta, anaitasunak edo, ez, bai, hori da. Eta nik esango nuke, mundu artistikoan eta musikarenean bereziki anaitasun handia dagoela. Ez da, nola esan, ez da norbait seinalatzeagatik da estrukturala. Baina hola da, eta askotan sarbide bakarra da, edo kodigo horretara adaptatzea, zu ere bro bat gehiago izatea, eta horretarako izan martzara la puta jefa, eta jakin zer den marka bakoitza, eta hitzegin ez dakizkizun gauzei buruz, edo bestela margena tokatzen zaizu, ez? Eta orduan, nik esango nuken gauza bakarra da, ez esateko, tipo, baina zuek ere etorri eta egin hau, eta agian ez dugu hori egin, nahi dugu horregon gure modura, ez horregon beste jende batek egiten duen hori egiten, ez? Orduan, agian gauza horiek esateari utzi. Hori da. Agian egingo dut, igoko naiz eta egingo dut de baristo, baina, bueno. Iritze zait adibidez daudela Euskal Herrian beste kultur edo arte arlo batzuk gerturatu direnak horrea, edo bintzat lortu dutenak ez, esatea nik ez etorrela egin nahi, adibidez buru hain nahi zitzaiten bertsolaritza-tikan. Seguramente gauza guztiak ez dira borobilak, baina bueno, gerturatu da, baina eski horretzean dago kriston lan. Eta kriston gogoeta, kriston antolakuntza, eta agian, zakit, beste arte batzutan nola dauden gauzak, baina bueno, simas orokorrean gizartean, no? Hor dagola, hori, kriston zeregina, eta hori, esate como diferenteak, egite como diferenteak, eske super simplea gara. Eta azkenan daude gauza absolutoak, eta beti ari gauza absolutoi begira. Eta gorputzekin bezala, eski 10.000 gauzekin bezala. Beti haude aukerak, eta aukerak, eta aukerak. Ez dago modu bat bakarrik gauzak egiteko. Bakoitzak bereak dauzka. Eta horre arte. Zuek holtzaratzerakoan, leno plazerrarekin, edo, gizonek egiten dutenarekin erlazionatu duzu zer egiten dizuetu zuei holtzaratzeak. Zer gaitik zaudete hemen? Galdera hona, eh? Bost urtetan askatu duan on bakarra. Galdera, baino beste leku batetik, ta da. Zer ematen duen holtzan igotzeak, baino elkarrekin. Porque adibidez, galdera balitz neri personalki zer ematen didan hemen bakarrik egongo banintz, pues ez nuke erantzungo porque ez nintzateke egongo. Orduan, igotzea adibidez kolektibo baten izenean, ez izena izenekin, eta zure dokumentala estrenatzera, eskatza ikusi genuen bat. Bueno, ja mentzaude beratza zegoen horra. Bueno, pues hori, ez, pixkat, zentzu horretan zer, nahi gotzeko edo holtzara igotzen den edo nork badaki, gauzatzen ez dela xamurra, eta ez batzutan kriston guaia dela, baino kolektiboan igotzeak emateizu babesa, da, hau adibidez igual egingo genuke, baino ez bada zabaltzen ere, askotan ematen du, idazten dezuna zure kajoian gorde bar dezula, ez. Igual ere nahi dezu esan, gero josten badet kojin bat, igual nire sofan geldituko, ez dizuet hemen erakutsiko. Baina, bueno... Egiten ditu kojinak, Baina, gauza batzuk, baina dituzu konpartitu. Eske ez dakiz zergatik iruditzen zaizun, igual esan behar direla. Bai. Baina, bueno, pues hori, eta kolektiban igotzeak emateizu, besa,
pila bat, eta zure ahotsa ere legitimizatzea. Eta gero oso ondo pasatzen dugula. Hori Elkarrekin ere hau bai. egiten. Eta hori da faktore oso importante bat. Osea, eta uste dut islatzen dela ere. Osea, gugu lagunak izatea eta gero islatzen dela ere egiten dugun horretan. Eta hori, duela gutxi, bai, uste dut komentatu genuela, esan izun, eski agian argitaratu izan bagenu liburu bat, eluke irakurriko ikusi gaituen jende guztiak, osea, kopurutan. Eta askoz jende gehiagok ikusi gaitu horrela, ez? Eta konpartitze hori gustatzen zaigu. Bai. Espero dugu zuei ere, karo. Eta kolektibo hau biko kolektibo bezala sortu zen eta horrela hilko da, edo irekirik dago kolektibo horretan jende gehiago sartzearena? Beti dago, adibidez autobiografikal egiten genuen ez ginela ditzen Mejillon Tigre, baina horrekin, juten genien bolotara, egon ginen hor herri Asako gaztetxetan, eta beti zegoen, en plan, gure lagun bat DJ, osea, musika geneukan dela, orduan, beti egon da jendea laguntzen, beti, eta hori ere oso goia zen. Osea, beti, goazen lekura, datoz lagunak, beti eskerrak lagunak, eta hori, pues pixkat hori ez, beti egon dela jendea, orduan, bigea, pero beti dago jendea. Bai, eta gero adibidez proiektu honetan bai, nola, pixka serio jarri garen ja, en plan, senyora, ez tola. Osea, Mejillon Tigren laguntzen digute asko, community manager bat dakagu, gure lagun bat. Guri barra. Sare sozialetan ez gehan moldatzen. Garazi Castaño da gure community managerra, gero arropekin lagundu gaitu Nora Ferreira dela VIP Vintage, diseinuan logoa eta Ainara Fernandez egin zigun. Argazkia Claudia. Hori da, Argazkia Claudia, orain bideoklip bat grabatu ziguten Birako lagunek, eta biltzen gara horre. Bai, eta dena etxean, osea, etxean bezala gelditzen da. Vale, orduan denak dira kolektiboa. Bueno, a ver, kolektiboa jarri genuen, pues porque, no sé, kolektiboa jarri genuen, pues porque nola poseiten dugu. Mejillon Tigre. Eta horrekin bakarrik agertzen dira beste 1000 gauza. Orduan. Hori da, pues venga. Ez, eta gero nahi genulako jendeak ulertzea zela talde bat bezala. Osea, musika talde batzuk esatezun, zakita, bueno, aletz eta maior justo dira bizen. Daukate erantzun batan, ustedes. Ez que poesia taldeak ez daude. Bueno, bandak zeuden. Bueno, vale, bandak, baina igual ez genuen jarri nahi Mejillon Tigre banda. Claro, zenuen izai, potx. Ez geneukan monosilabo bat. Tipo potx edo... Hori da, bai, hori da. Orduan, hola gelditu zen. Bai, hori da. Baina, bueno. Oso. Bueno, urrengo poemara pasako gera. Bai. Claro, eske rezitatzen gaude. Bueno, urrengo poema deitzen da Herri itxusiak. Ni naiz trentxerpekoa. Super arronago. Eta, herria. Orduan, bueno, badago liburu bat, askotan hartzen ditu gaitzakiak poemak egiteko ere bai, ez? Pues gai batei buruz irakurtzen edo begiratzen nahi batzea. Justo ez dugu poema hori irakurriko, baina radioez kuadro batetik ateratako poema bat daukagu. Eta kasu honetan da beste liburu batetik ateratakoa. Da, arkitekturari buruzko liburu bat, Pasaiako badian, ikertu zuten, justo, bueno, berdendu. Ikertu zuten Trintxerpe, San Pedro, Antxo eta Don Ibaneren arkitektura, ez? Eta esplikatzen zuten, jartzen zuten auzitan edo zer den edertasuna. Zer, azkenan, itxusitasunak gauza ona asko hauzka. Eta edertasuna zerri deitzen diogun, eta adibidez kasu hortan dago portua dela superzikina. Daude dorreak, dago hormigoia, dago... Osea, ez dago gure bukoliko, edertasun bukoliko horren barruan. Orduan, itxusietik eta jartzen zaio, ez, olako lekuei. Baina, spoiler, Euskal Herriaren zati gehiena, olakoa da, ez? Osea, nor bizi da, zakit, Margaritak usaintzen bere, osea, ez da esititzen hori, ez orokorrean. Orduan, egin zuten horri buruzko liburua, eta esaten dute hori ere ederra izan daitekela, kontua da nola bizi dezun, nola begiratzen dezun. Eta hori, gehiengoaren hiria deitzen da liburua, eta Euskal Herriko herri industrializatuei, fama txarrekoei, eta periferiako auzoei dedikatua da poema, eta hemen justo Donostin, baude periferiako auzo pilo bat, zakit hasi Larratxotik,
hasi eskezakit, añorga, okurritzen dizkit pilo bat, ez? Askotan Donosti zentrotik edo izan dela, ez, barrio eta periferia hoiek, eta askotan oso despektiboki begiratu izan direnak. Eta nire etorri zait barrio hori, larran hor, dena en plan, zakitbeko kindegia, diagiro batzuk oso konkretuak, eta nik adiz ikus dezaket edertasun bat, orain pixkat modan jarri dia edertasun horiek. Bueno, hori da, estetika bat horrek funtzionatzen duna, baina berez aurre iritziak hor daude, eta bueno, horri buruzkoa. Nire herria itxusia dela esan didate berriro. Ez dudala bertakoa ematen barrio batean bizi naizela eta ez didala pegatzen. Gehiengoaren hiria Jaun Andreok, halakoxea da, eta ez dugu ikusi nahi, hori ere Euskal Herria da. Eta ez dugu ikusi nahi. Testuinguru historiko eta soziopolitikoek baldintzatzen dute gure ustezko edertasuna. Eta nire auzoak itxusi, etiketa irabazteko txartel guztiak ditu. Nik ere nahiko nuke batzuetan nire auzoan gauzak bestelakoak izan balira, baina tazunun gazea, edo eta esan da, tazunun gaza, galdetu didazu, zuk ere. Nire herriaren izena esan dizut, eta ea zein aurpegi jarriko duzun zain geratu naiz. Eta beste behin ikusi dut gauza bera. Aurpegi horien atzean klase desberdintasuna dago, arrazismoa dago, aberaskeria dago, nagusikeria handia dago, xenofobia pixka bat ere badago, Ez, nien naiz xenofoba, RH negatibo txute bat hor. Aurpegi horien atzean daude langileen pixu eta fatxada deskaskarillatuak, 80. hamarkadako eta gaur egungo jonkiekiko mespretsua, gura aitona monen eta beste askoren migrazioa, nire herriko adinkiden euskera maila oso baxua. Hor daude, zu eta bion, antzik ez duten pertsonak eta haien familiak. Hor daude herrigintza ulertzeko beste modu batzuk. Hor daude, ikastolako Euskal Herria versus nire auzoa. Adreilu bat eta beste adreilu bat. Adreilu bat eta beste adreilu bat. Adreilu baten eta beste adreilu baten artean dago nire lehioa. Eta barruan ni. Adreiluzkoa den nire auzoan, nire auzokideekin. Eta niretzako hori da ederra. Baina zure aurpegi horren atzean daude, nire auzoan entzun daitezken 5 hizkuntzen jerarkizazio bat, dorreak, telepitzak, militatzen ez duten transboio marikekiko deskomunitate handia, ertzain izateko ikasten dauden gazteak, hori klasiko aldeku guztietan. Euskal Herria ez da esan diguten bezain ederra. Abarkatzeko lekurik ez dagoen auzoetan bizi gara. Etxeak eta errepideak jarraiak dira. Batzuetan, herrien arteko mugak ez dira bereizten. Eta beste muga batzuk bereiziegi daude. Gazteek pipak jaten dituzte saskibaloiko zementuzko pistetan. Euskeraren alde egiten duten euskaldun berri neka ezinak ditugu. Eta euskera ez dakiten espainolak. Barrio bajeroak ez zaizkigu horren arrotzak batzuei, eta ondo. Itxusitasuna maitatzen da. Gure bizilekua modu ulerkorrago batetik begiratzean. Itxusia dena irakurtzen jakin behar da. Duen ageriko arrasto politikoa. Baina hori ez omen dakizue auzo ederretan bizi zaretenok. Maite dut itxusitasuna. Bere alde hon eta txarrekin maite dut nire auzoa. Ez dut kanpo aurre iritzirik behar. Edertasunaren eztabaida amaiezina da. Baina, tazonun guazea. Galdetu didazu zuk ere. Eta bakarrik eskatuko dizut. Nungoazea, galdetzen didazun urrengo aldian. Nire auzoa baino itxusiagoa den aurpegi hori ez jartzeko eskarkos. Bani Hondarribikoa naiz.
Eta, Hondarribikoak izateak baitu bere desgraziak. Eta turismoa da bat. Eta, konturatu ginen, Eider eta Biok bakoitzak zeukala bere poema, bere herriaren edertasun edo itxusitasunari buruz. Eta, hori, itxusitasuna mesperretxatzen dela eta edertasuna esplotatzen dela. Eta, orduan, inorrez dagoela konten. Bidaiatzearen kontra edo baitu digute Venezia. Behin egon nintzen Venezian, 3 egunez. Maitale batekin ibili nituen kanalak, eta pagatu nituen 20 euro pasta plater zistren bakoitzaren gatik. Barre eginien gondoletan zebiltzan moxoloi, haiek eta gu superdesberdinak bagina bezala. Eta atera nituen argazkiak, eta ez duen itsasoa miretsi. Veneziaren urak ustelak iruditu zitzaizkidan eta gu ginen pozoia. Sentitu nuen ondora zijoala Venezia. Sumatu nituen haren zutarriak dardarka, kulunka, kruzero erraldoien itzaliunetan. Sentitu nuen edertasunak ezabatu dezakela leku bat. Edertasunak ito dezakela leku bat. Pasolinik esan zuen, poesia ezin da kontsumitu. Venezia ez duzu zurekin eramango souvenir kutreenetan edo argazkirik performatuenetan. Veneziako bisitari eta herritarra naiz ni. Turista turismofoa. Maldizio eta ukendu aldi berean. Itxaso lasaia begiratzeko aukera neguan eta herri baitua gainerakoan. Kanalaren ondotik bea den arraina naiz ni. Gorroto zaituztet. Gorroto zaituztet Veneziako kaleetan. Ez da zuen errua, baina gorroto zaituztet. Plaga bat zarete. Eta plagaren parte naiz ni. Eta ez ditut ulertzen gure diskurtso publikoak zergatik jarraitzen dugun hazkundea zizketan, hotelen okupazio maila altua ospatzen, Venezia ondora doa, kruzero izugarrien itzalean, Venezia ondora doa, Hondarribi ondora doa, Donosti ondora doa. Ez dut ulertzen gure hiztegia zergatik jarraitzen dugun desazkunde hitza saiesten eta hegaldiak merke erosten, benetan merke aterako zaizkigulakoan. Zu bidaiari. Turista turismofobo zer egiten diozu ies. Zer ez dago zure etxean? Denbora? Lasaitasuna? Pakea? Zer ez duzu etxean? Zer ikusi duzu Venezian hemen ikusi ez duzunik? Horren beste jenderen artean leku hori dagoeneko ez da ederra, dekoratu bat da. Desagertu da Venezia, betirako. Desagertzen ari zaizkigu leku propioak eta trukean besteen leku propioak ezabatzen ditugu. Pasolinik esan zuen poesia ezin da kontsumitu eta nik diot lekuak ere ez. Lekuak kontsumituz gero desagertu egiten dira. Baina, Veneziako kanaletako arrainek ezagutzen dute amu bakoitza. Kolore eta forma desberdinak identifikatzeko gai dira. Veneziako arrainek egiten dituzte tesiak eta disertazioak amuei buruz, amuetan kateatutako xixaren aldeko elkarteak dituzte, manifestazio arrakastatxoak egiten dituzte amuen kontra, hauak urazalera aterata. Eta halere, Veneziako kanaletako arrainek amu bat ikusten duten bakoitzean egiten dute koxko. Bai, ekarrik ustute. Bueno, esan duzuen guztiari, txek, ok. Nigrostarra naiz. Izatez, baina lasarten bizi naiz. Bota egin gaituztela esaten dut sarritan, eta ala ere, zu esan duzu trintxerpe arra naiz, edo trintxerpen jaio nintzen, eta orain oreetan bizizea, galdetzen dizutenean oreeta esate duzu edo trintxerpe. Trintxerpe, bai. Jaio ginen lekutik. Beti, ez daki alako zer erantzun, norta. Ez, porque horeretan nago, baina gero bat edaki alkilerren nago, así que ez bat pixu bat topatzen auskalo. Bueno, ez daki nola abordatu gai hau, hemen izan genuen hitzaldi bat oin dela asko, turismoaren inguruan, Donostiaren inguruan, eta bar, eta hor ez daki zegoen bidatu zen, esaten zuen bidaiatzearen kontra zegoela. Eta batez ere, daukagun perspektibarekin,
petroleoa, eta abar, esan ez du, munduari etorriko litzaioke, turismorik ez balego. Osa, pom, radikal. Eta hor, falta zait estrofa bat, karabanen inguruan. Zelenengo da, turismoa, Venezia eta beste bat. Ez, baina ni mendira noa nire furgonetarekin. Eta orain mendiak furgonetaz beteta daude. Ba, ez dakit nola sentitu garaitxarrak dira ezkertiar batentzako, non ematen du, bidaiatzea gustatzen zait, baina bidaiatzeak baditu gauza txarrak, bueno, karabana ere bai, super guapo da, mendiaren punta zorak, baina orain karabana gaizki ikusi daude. A ber, argita garbi hor kontraesanak daude, ez dauzkagu. Baina, bueno, gure lagun batek esaten duen bezala, mintzat lotxa euki, esaten dezanean, 3 eurotan vueloa lortu dezula, osea, ez esan, no? Eta ondokoak en plan, ¡guau, qué buena, no sé qué! O sea, es que no, tío, o sea, bintzat, hori da, nik uste, orain momentuan gertatzen dena, espazio batzutan, hori ba, bintzat, pixka gaizki ikusia dago, olako, eske ez da jasangarria, orduan, pues, ondokoak esaten baizu ez, juneiz, aste buru pasa bienara, eta zu, nola bienara, ez? Osea, nola da posible, eta pixkat, agian gure espazio batzutan, da seguramente hemen gaudenen artean ez dago gaizki ikusia, baina eske, ostia, ni beste espazio batzutan juten naiz, eta da como, ¡guau, qué buena! Eta ez dago kontzientziarik horren atzean. Eta turismoaren gaia ere, eske hainbeste sartu zaigu begita, osea, a ber, hemen gaudenok, obviamente ez degula tragatzen, baino, esanet, gizartean orokorrean, hain errez sartu da ez esperientzia eta bizitze hori, eta lana egiten dugu gero dirua zerbaitetan gastatzeko, eta ostia, pues hori behintzat kontzientzia tu eta ez esan. Bai, eta gero, osea, niri gertatzen zait azkenean, ondarribikoa naiz, baina 10 urte eramatzen bertan bizi gabe, eta iaz itzuli nintzen bertan bizitzera. Eta orain ateratzen naiz pijaman balkoira organikora frebotatzera, eta 10 turista dauzkat nire fatxadari arrazkiak ateratzen. Orduan, bota organikoa hor. Gure egunerokoa baldintzatzen du, baina aldi berean, esan edut nire gure kuadrillan edo lagun artean, pasatzen dugu uda, esaten, que puto asko, osea, uda osoa, que puto asko, tos gabatxos, osea, hola, hau igual ez da oso PC, baina bueno. Eta aldi berean gauza berdina egiten guk, ez? Eta, bueno, gutxienez, seinalatzean, ustez, kontraesan hori, en plan, agian urtean, bostu eskapada beharrean egin bat. Eta, bai, eta ez dakit, eta gero, pues, iruditzen zait, aurrekoan, arrasateko batek esatezian, bueno, baina ona da, digo, bai, baina eske zuza hemen poteatzen, eta hemen daude 500 pertsona, eta ezagutzen dituzu, esken nini joan ere herriko kaletik, eta ez dut inor ezagutzen. Porque ez dago herriko inor. Ez dago herririk, ez da existitzen. Eta gero esan nahi dut, Euskal Herrian ere, Gipuzkoako barruko aldean dirua dago, eta jende askok bigarren etxea dauka hemen kostan. Osa, esan nahi dut, ezkerreko jendeak, eta ezakizer, eta orduan, ba, bueno, hori nire uste seinalatu behar da gutxienez. Ez da gero jarri barren plan pesada. Adibidez, da, nire kuadrian badakite ez dudala egan egiten orduan bani trenez nijoa. Eta, esaten diet, mesedez juteko trenez diritsi naiteke leku batera, eta listo, nik asumitzen dut, vegetariano izango banintzu bezala, ez? Hola da, baina ez dien nire kuadriako bronka botatzen, nik bakarrik hori egiten dut. Osondo hau. Zamarnun, gero ere, osea, pixkat, eske gero ridikulo sentitzen zea ere, zoaz nun baita viajatzea, eta zabe, inguratuta, turistez zuzea bat, klaro? Osea, zain naiz hemen gaina, aserretzen zea, ez jende asko dagolak, eske super ridikuloa da. Osea, hartzeko momentu hori zu hor, eta esateko, zain naiz, nagoi bisitatzen, mundu guztia bisitatzen nahi den berdina, ordu igualetan, pues hori, osea, gauza igualak ustiatzen, eta, osea, que momento, pues hori, pixka lotxa, ez, zure buruakin, eta... Bueno, hori beintza sentsazio hori euki. Bai, a ber, guk duela urte batzuk Kubara jo ginen, elkarrekin. Hemen dago beste lagun batekin. Baina horrela ikusi genuen, ez? Nik asko pentsatuko nuke berriro juteko. Asko, osea, zakit berriro... Naiz eta zoragarria iruditu. Eta naiz eta pena eman bertako jende bat ez ezagutzeak, baina eski...
kaltea irutzeta handiagoa dela. Eta hori da, osea, jakindari gala almen batetik, bueno, privilegio edo batetik, renuntzia bat egitea beste bat zuei esaten digun bezala, edo esaten diguten, edo esan daiteken bezala, pues igual bai, osea ez. Da planteatzeko zerbait politikoki bezala hartzeko eta. Bai. Bikain. Bueno, hitz egin dugu pixkat ze auzotatik edo ze herritatik zatozten. Pixka zuen trajektoria profesionala ikutu nahi nuke, jakiteko zer bat duen, agian ez poesia, baina bai sorkuntza prozesu horrek zuen egunerokoan, ergatu, eta zer uste dut eider zue ez hitzaia zehala? Bueno, hori esan duanek, baina naiz zarrietik. Osea, bueno, berez, en plan, orain arte autonoma izan, naiz. Bueno, baina beri izan zera hezkuntzan, osea, tipo hezkuntzan esan bueno, ez formalean. Bai, pero... kapa egin nuen. Mundu guztia bezala lana eukitzeko. Eta balio izan dizu? Bai, bueno. Bai. Irakasle da biloraine. Arte eskola batean nago. Hori da, bai. Eta zenbat du poesiatik, edo da beste adar bat, edo... Pues ematen dut asignatura bat deitzen dela hitza. Así que badu bastante. Emate txikiekin, 8 urtekoekin, eta gero helduak. Balduenak, matematik 80 dauzka. Eta hori, pues da, eske dana, hitzarekin sartu daiteken dana. Nola esan, nola idatzi, bakoitzak, jendeak nik uste gogoa daukala idazteko baino. Zurrunbiloak ez du uzten, ez? Eta bintzat, helduetatik datozenak da idatzi nahi dutelako, ez daukatelako denborarik edo. Eta txikiak dira, pues, gelditzen diren friki horiek oaindikan nahi dutela irakurri eta dara bate Harry Potterren 5. liburua motxilan eta hola. Iribarrea eta zaizu. Zer? Beraietaz hitz egiten iribarrea. Bai. Gaur egon nahi izan beraiekin. Bai. Ez egia esan... Osea, asteburutako plana da? Ez, gaur ukiago emanaldia. Vale. Oizean. Ez lagunak eta hola. Asteburutan ez etoriten. Bueno. Ez, baina bai, oso ondo pasatzen dut. Aitortu baret oso ondo pasatzen dut. Antzerki gile ere, bai? Bai, hori, antzerki. Egin nun, duela urte asko, pues hori, txikitatik eta hola, gero paroia, eta orain, pues, bueno, berriz. Eta idazte ere, bai? Bai, idazten ere, bai, baina hori, osea, pixkat, a ber, ez bentsa egunero idazten dagunik. Osea, hau egin genuen, eta geroztik ez eta asko idazten. Ez que batzutan ere ematen du, como... Ez beti egon behar zehala zerbait egiten eta beti, pues, enaiz nagia hortako baino, eske ez dit buruak ematen. Gauza batzuk baldin bauzkat botatzeko botatze ditut, baino, edo nahi badut nun baitera aurkeztu egiten dut, baino gero egunerokoan bizitzeakin aski. Orduan hori, bai, gauza batzuk idatzi eta hola, baina, bueno, hor arte. Eta normalan, edo enkargua, edo lehiaketa bat. Kiratxa ze izan zen? Album ilustratu bat. Hor, bai, aurkeztu nintzen hemen daulan batekin, eta junginen zen astebeteko egonaldi bat. Eska artisteo munduan, zakit, zorionez, zoritxarrez, lehiaketak, bekak, egonaldi amaigabe, eta, bueno, batzutan fruktuosoak, eske pila bat, hola funtzionatzen du, eta adibidez, ni hori autonoma utzi, martxoan, utzi nun autonoma izatearen, eta orain abenduan astebete izango naiz. Orduan, fakturatzeko. Ez, baina, eske, hola da, azkenan daude lan pilo bat, ez daudela, hola ibili bartzeala, eta diela oso esporadikoak, eta horietako bat hori da, orduan, bueno, liburu bat ateatzezu, baino da, astebeten ateatako, hori egonaldi batetikan, eta, bueno, pixka atolako proiektu sorpresak ere daude. Bueno, urtea eta mazkigu bekak edo diru laguntzak eskatzen, jakin bar da idazten. Bai, hori egia. Txosten gintza. Dosier gintza garrantzitsua. Eta sorkuntzaren inguruan ere bai, lasaitze, gaur kotxean justo elkarrizketa hori izan dugu txusta eta biok, eta bera musikaria da bai, baina kriston pila dara mazu ezer idatzi gabe, ezer abestirik egin gabe. Claro, eske... Eta da, ematen ez dizunean, ya está, eta daukagu poema bat ez duguna irakurtzen normala, baina da pausa. Pausa y play, nahi dezunean. Alde dakazu botoi bat. Nahi dezunean hortan egon, dale playari, baina nahi dezunean ez egon, presionez egoteko, eta ez dut esaten. Ez dut norbera jarri diezaiokena bere buruari. Batez ere autonoma baldin bazea.
Baina hori ez, bueno, badagola zea hori behin zerbait egiten dezula, benga hori hortan zabiltza eta ez aldezu utzi. Eta hasi berriz. Eta leheno esan dugu ere bai musikaria zehala. Bai. Justu ni atzo jakin nuen eta berak duela aste bat bere diskagogokoenean parte hartu duzula. Bloinen, baina bueno, konta iguzu pixka bat, zertan parte hartu duzu musikari bezala eta. Bueno, 2012an edo sartu nintzen Lurra proiektuan, zela Inigo Muguruzaren proiektu berri bat, momentu horretan. Eta talde horrekin egon ginen 5 urtez edo, 3 disko atera genitun. Egia oso gaztea nintzela, eta orduan oso inkontzienteara izan nintzela, momentu hortan non enbilenta zertan nik ez negoan asmoa hundirik musikan sartzeko modu serio batean, baina bueno, aukera hori eduki nuen, eta egia esan izan zen oso aukera ederra, baina momentuan agian ez duen apreziatzen jakin edo. Eta gero esaten dut beti 23 urterekin erretiratu zen abeslari bat naizela. eta geroztik kolaborazio txikiak eta hori Bloin iaz Paxka Lirigoien eta Maia Iribarnerekin deitu ziaten, enin duten ezagutzen personalki. Santziaten, nahi duzu abestu kantu bat? Bai. Eta ze honor? Ze normalean kolaborazioak eta bai, ezagutzen dezun zerbaitegatik edo... Bai, eta oparitu ziaten han deitzen den kanta eder bat, oso ederra. Eta egia esan azkenek urtetan, kostatu zait musikan zerbait egitea ze zaila da. Bueno, niretzako egia guk zaila egiten zaigula beti, ezakit, Euskal Herrian batzutan da, como musikariak, idazleak, ezakizer, eta gu gara pixkat, un poco de todo, eta ezerrez aldi berean, ez? Eta orduan, kostatzen zait, enfokatzea gauza bakarrean. Eta iruditzen zait ere bai, genero bakoitzak eskaintzen dizkigula gauza esberdinak. Spoken Wordean hemen gaude modu batera, baina nik seguraski aterako banu musikalan bat izango zen bastante intenso. Edo intimo, en plan, lehen kritikatu dugun hori. Hori. Orduan, baina bueno, esango nuke beste gari batean neukala prisa gehiago. Zerbait ateratzeko, eta venga, gaztea zaren bitartean, atera berda. Izateko... Gaztea zaren bitartean. Baina, bueno, nahi du tipo prodigio. Eta... Gazte txartela, ja. Eta hori nizak apresarik, orduan, bueno. Kolaborazio txekiekin postik nago, eta ustut iritsiko dela momenturen batean. Eta ez iristen ere, bueno. Eske... Gauza bakoitzan ere, agian, Spoken Wordarekin montatu dugu hau, eta oso pozik gaude manaldiak egiten pixkat formatua handiagoan, baina agian musikari bezala nahi hau nire lagunentzat jo, eta listo. Eta hori ere ondoago, ematen du produzitu behar duzula, eta asmoa beti izan behar dela handia, eta batzuetan izan behar da, eta ondoago, baina beste batzuetan, bueno. Batez ere gogoaz badukazu, ez? Hori da. Gogoazen badukazu tope egoteko, baina eskez badukazu, jazta. Bueno, ere, sormena entrenatzen zabiltzate. Agian ez dezu enfokatzen musikatik, baina Spoken Wordontatik, eta orduan horre entrenamendu dago, eta... Eta gero gauza bakoitzak denbora behar du, ezin duzu uki, nik ezingo genuke uki Mejion Tigre martxan, eta aldi berean musika proiektu totxo bat, eta aldi berean zuk beste ezakizer, bizitzak ez du ematen. Orduan, gauzak pixkat banaka... Dago galdera bat musikari guztiei egiten diaguna sorkuntza prozesuen inguruan. Zuen kasuan, ez dakit bakoitzak etxetik ekartzen dituen apunte batzuk, poema bat, zuen artean elkar partekatu, edo elkar idazten dituzuen. Lehen hanek esan duez. Poema asko dia konversazio askotatik ateatako gaiak eta hola botata. Baina, bueno, hasieran erabaki genuenean hitz esana egitea, esken nagoanek esaten duna normalean esaten. Nagoela parafraseat. Eta izkizu memoriz. Eske emanaldian behak esaten dago. Hitz esana egitea erabaki genuenean, pentsatu genituen hainbat gai, nahi genituenak tratatu, ez, jendearik. Orduan hori gai politiko-sozialak. Eta, bueno, horietako bat... Ke perra! Ja, markatu.
Orduan, bazen gai pila bat, ez? Osea, egon ginen, nik uste dut ere hori, elkarrekin bizitzen egon ginela, eta horre gauza asko aizien hor buruan, Itxialdia elkarrekin pasa genuen. Osea, Hori da. pisu horretan, beste lagumatekin. Bai. Bueno, eskerrak ikusten da, ondo eramaten zeatela, dabe beste kauso batzuk, Lokura kompartida. Orduan, ez duden gai batzuk, eta, hori esatzen, osea, gai asko nahi genitu, baina ja zeuden hitz egin da, ez zeuden idatzita, baina konversazioak, eta gero zeuden beste batzuk, adibidez, fedea, edo, gorputza, etxearena, osea, zeuden gai pila bat. Eta orduan erabaki genuen, bale, gaietatik hasiko da, eta jarri genitun gai batzuk. Batzuk, ja bakarka bagen euskan, ze batzuk idazten ditugu bakoitza bere kabuz, eta listo. Eta beste batzuk, erabaki genuen elkarrekin egitea, osea, hau premedita, ez? Eta adibidez fedearena dela gero irakurriko dugun poema, zen gai bat jarri genuen, zela fedea, eta bakoitzak idatzi behar zuen bere poema. Bakoitzak idazten du berea eta irakurtzen ditugu altuan. Hola, momentuan ere gurasoen txeko, sukaldeko mailan. Ariketa bat, ez? Bai, ariketak. Orduan idazten duzu, irakurtzen duzu, eta tono diferentea, baino hau aurretik badoa, hau ondoren, bale. Dakazu struktura bat. Struktura horren gainean, ja, astezea irakurtzen hori. Hemen hola egiten badezu, eta da, elkarri begiratu, elkarren hitzak trukatu, ez, parrafo hau, esaldia bobete ezakindora, eta da azkenean zuk paperaren gainean egiten dezun lana, baino bi burutan egitea. Eta gia esan guai dago, porque ez fluitzea eta konektatzea horrela, hori askotan gertatuko ez, sormen taldetan eta, pues da gozada bat. Eta hola egiten ditugu, más o menos, ez? Bai, ez dago. Osea, adibide bat jartzagatik etxearena. Hasieran zegoen inmobiliaria batean sartu gara, erdiko bat zatera diogu, hori ez? Hori adibidez, idatzi nuen nik. Eta nera bukatzen zen erdiko atera diogo eskua poltsikoan sartuta egin dugu alde. Eta anerena zen lista bat, zela, edukiko ez ditugun etxeak dira, eta zuzkan batzuk. Orduan erabaki genuen juntatzea, eta gero gehitu genuen zerrendan asako, eta bukatzen zen, en plan, ez dugu izango sekula etxerik. Eta bati besteari esaten, eta orduan bukaeran, honek kasketa bat ematen du, ja, tio, pero no sé. Eta orduan, bukaerako esaldia, hola. Txiste finala bezala oso ondo dago. Bai, baina hori, pues azkenean, hola juten dira, ez? Bai. Eta, pues hasierako poema ere tontaren egiten. Bai. Poemak ere bai badu, bai mezua, bai modua. Kasu horretan garrantzi berdina du, 150, nola ikuste dezue? Nola, ez dut. Depende, ea moduak daukan esaten dugunak bezain besteko garrantzia. Moduak. Adibidez, lehenengo poemak ez luke graziarik edukiko eiderrek ez balu rezitatuko modu ironiko batean, ez? Edo modu imitatibo. Eta hortik jaiotzen da ideia, agian, ez dakit, Hori izan zen, geneukala hasieran beste poema bat intensísimo, eta esan genuen, hau ezin da joan, porque insoportablea da. Eta orduan hasi zinen zu esaten, zergatik errezitatu behar dugu horrela. Eta esan genuen, hor, edazta. Ez dago misteriorik. Vale, batzutan suposatzen den moldatzen dela modua irakurriko den hortara, baina batzutan agertu daiteke inspirazioa modutik. Bai. Ze iruditzen azken aurreko poemara pasatzen mani magera? Hau da, poema bat hori... Erabaki genuen fedeari buruz hitz egin nahi genuela, ze karo guk biek komunia egin dugu, baina ez dugu praktikatzen movida. Eta, bueno, fedeari buruz hitz egin nahi genuen, eta poema hau deitzen da Tarota. Hartzen ditugu batzutan oharrak poemen ondoan jakiteko nola irakurri, edo ze intentziorekin edo. Eta hemen jartzen du gixaja, baino ego pila batekin, osea, en plan, tipo, tarotera oza zuri buruz hitz egitera. Háblame de mí. En plan, a ver, orduan gixaja, baino, hori, ego alikatzen. Ba. Tarota. Zazpikaletan, somerara doan kaleska batean. Tarot, karne! Hauts batek aholkuak ematen dizkit. Maigaineko marrazkiei begira niri buruz ari daizketan. Igarleaken hau ezagutzen. Zeren beldurtzara! Galdetu dit. Erabil intuizioa! Esan dit.
Ahots batek aholkuak ematen dizkit. Obserbazioaz mintzoa. Eta nire barruak dio. Efimeroa da mezua, Fede, efimeroa da arketipoak, eneagramak, horoskopo txinatarra. Gugara la perra y la cerda horoskopo txinatarra. Horoskopo zeltan oraindik ez dakigu. Eta zer dio guztionek zuri buruz, nortzara, nortzara, identitatearen azoka erraldoia da hau. Kapitalismo berantiarreko fast food Fedea! Agur, Jesusen, bureta, zerbeta, zerara, eskerrak bete eman jainkoari. Eta gure favoritoa. Zu itxasertzera zatoz. Eta ez daki guztuek, baina guk badakizkigu Fedearen greatest hits guztiak. Baina utxik daude biak janda eta horregatik orain botatzen dizkizute kartak. Izarra, Ilargi emperatriza, eroa buruz bera dagon hori, 8 de bastos. Nortzara, eriotza dorrea, kartak, konpultsiboki horregatik, next, patuaren tinderra da hau. Ez dakizu zer nahi duzun, eta bila jarraitzen duzu, merezi omen duzun, patu horren zain eskatzen diozu igarleari beste karta bat, eta beste karta bat, botatzeko hau Las Vegas balit bezala, patuaren ludopata bat zerazu. Eta noiz azalduko da nahi duzun patu hori. Kuak! Merezi duzun patu hori! Kuak! Nola erabiltzen du beldurra Fede efimero honek? Ze karta behar duzu ateratzea gero? Begiak jango dizkit igarleak. Non galdu duzu Fedean eska! Esku aurrean birrinduko nau. Esaran Nire aurrean belaunikatuta gorantz begiratzen du. Nortzara Fede gabe! Ez dira aholkuak, erreguak dira, joder. Eta ni, taroteko maiko aulkian eserita, ez dakidalako Fedea nun bilatzen den, nun eskatzen den. Amazon, Pinterest. Eta nola esango diot, erantzunen bilan entorrela, ez egiteko galdera gehiago mesede. Errukiak lo hartu du bere begietan niri begira. Aulkitik altxa eta alde egingo dut. Fedea, noizbait, nonbait, iritsiko da. Ezta? Iepa. Bueno, iritsi da momentua. Oraindik beste poema bat geratzen zaigu, baina goratzen zeaten nola sartzeakoan hartu dituzuen olako gonbidapen batzuk, atea behar dituzue, zeren zozketa bat dago. Beraz, atera. Vale. Beharko dezue, zenbaki bat ateako dute, eta aurrez esan nahi nuke, normalean lortu ezin daiteken gauza bat sarituko dela, beraz, mesez, esan zuek. Bai, fanzine bat atera nahi dugu, eta oraindik lanean ari gera fanzine hortan. Orduan gaur ez daukagu hemen, bino, gure poemak ez daude inon, eta gaur zozketatuko ditugu bina poema. Lortu ezin daitezken gauzak. Hori da, argazkiekin, fanzinean joango diren argazkiekin, gure lagun batek Claudia Borras argazkilariak egin, bueno, oraindik ari da egiten. Eta, hoxe. Eta ahaztu intzaite esatea, zozketa bat dago, hau zozketatuko da, baina sarituek galdera batekin beharko diote beraiei. Beraz, jun pentsatzen. Esan zenbakiak? Nork ez du esango zenbakia orduan bera dela. Bai. Bale, nerea da 53. Lau, 3. Oh! Justo nengoen pentsatzen, Andrea naiz, bai. Eman bi desberdin.
Esaten nahi nintzen, txosketa da benean, ni beti pentsatzen dut niri tokatuko zedala, holan superposik. Baina baingoan ez nuen nahi. Ez da izkizu poemak gustatu. Pillo bat. Bai, eta super gustora nago, eta mila esker, zo guai. De hecho, hasi nintzen holan askar pentsatzen, galdera zin, eta pentsatzen nintzen, pues igual, esan duzu paper horien artean gelditzen direla gauza batzuk irakurri gabe, baina hasi naiz pentsatzen igual, ez dakit, azken aldi hontan, bizi izan dezute momenturen bat, edo elkarrizketa baten non, honetaz hitzein bar dugu, edo ez dakit, anekdotaren bat, edo gaitz superimportante baden, eta honetaz hitzein bar dugu. Erantzungo eta autonoma da. Bai, bota. Autonomoki erantzungo etela, hau ez dela erantzun konpartitu, ez dut zurekin Bota, konpartitu hau. Guk farrasko egiten dugu elkarrekin, eta askotan izan dugu kotxean elkarrekin abesten dugunean. Eta nik horre ikusten dut zerbaiten hasia. Osea, ezakit zer lantzeko, batzutan geratzen zara irudi batekin esatuzu, honek balio dit, baina ezakit zertarako oraindik. Eta nik hori esango nuke. Zuk? Nik ezakit, igual lola jarriko naiz beste seriago, pero ez naiz luzatuko baino. Bai aldarrikatzetela lasaitasun gehiago, sorkuntzan. Eske ritmoak dira sobrada bat. Orduan, adiez hortaz ez daitz egiten, porque deitzen bazaituzte sorkuntza egiteko, zeitzea hartu esaten, ez dut hemen egon nahi. Eta ez da hori erantzuna, baina ulertzen diazu ez. Osea, pixkat, eske makina gea. Osea, bizentutan, ez baina, makinak ez. Ja, que flipa. Baina hori esan nahi nun, ez? Nahi ez nago supernekatuta, eta nago super gustora honekin. Baina, ke ritmos, impresionante, horrekin. Zondo, galdera ona. Eta bigarren zenbakia? 19. Anjon. Itzena. Anjon. Zuzenian, gehoan egin nahi nion galdera bat, oantxe gotakoen. Leheno esan dezuet DJ-en bat, o lagunen bat izan dezuela. Pentsatu zue baina zuzeneko musikakin osatzia hau. Hau da, tipo perku, zuzeneko musika. Bueno, erantzun. Bai, hasieran ere nahi izan genuen sartu gauza gehiago. Musika, luperra geratu da, eta beste gaur egin ez dugu beste piezaren batean ere agertzen da. Eta pieza batean agertzen dugu bakarrik gitarra. Eta, Urrengoan, bai. Eta ez, ze ikusi genuen, badagola Euskal Herrian ere pixkat, ematen du hitza jantzi bar dela da etengabe, ez? Osea, behar dula zerbait salgarria izan dadin, en plan, ez da bakarrik bi tipa poemak esaten. Da, dantzari bat dago, edo musika dago, eta erabaki genuen alik eta gutxien sartuko genula, ikusten genunean oso beharrezko. Bai, horregatik ez dago. Beste leku batzutan eukiko du lekua, igual. Mila esker, eta, azken poemara pasa aurretik, galdetzen diet hemengo gomidatuei, sare sozialen inguruan, non topatu mejillon tigre, eta hori dena. Beste gai bat ez dugutena galdetu da sare sozialena, eta horre ere... Eman, eskenio, gaiz, itxarra dauzkat bakarri, sare sozialentzako orduan... Ez, bazkenean superprekarioa dela ere, ez? Gauza askotan, zea morrua, informazioa zabaltzeko bide bakarra, gizon boteretsu batzuen esku egotea, eta justo gaina informazio hori super kalekoa o etxekoa undergrounda da. Ez, gure sare sozialen aurka egon zaitezke 10.000 arrazoiengatik, baina justo zure kartela zabaltzeko eta esateko nun zauden sare soziala erabiltzen duzu, eske ez dago beste modu bat. Eta askotan eskatzen zaie artistei grabatu zure burua esaten ez dakize.
Berraitu. Ez que... Edo, ja ez artiste, baina ez dakize, tailer bat egitea, eta ez behar dugu zuek agertza, eta grabatzen dituzu, 5 bideola, ez daizu gustatzen, ikusten da zure etxea, atzean, nire intimidadea da, horrorosoa da, prekariedade hori, baina enbora guztian gaude irudiaren eta gure buruak saltzearen gizarte super, berrizangot, neketxu batean. Eta hori, sare sozialena, hor gaude. Hau esan da jarrai gaitzezu, @mejillontigre Instagramen. Eta lagun batek... Urtea bukatu baino lehen, ea 1000 followerretara iristen garen. Hori, lagun bat eskatu genion favore bezala, eta super ondo, egiten du oso ondo, eta eskerrak. Baino, berez, jala egongo balitzu este mekanismo bat, palomas mensajeras. Ez baino, ez dago, eta simas hori da dagona. Baina, bueno, hoxe, Mejillontigre Insta daukago. Eta kitxo? Bai, eta emaila, mejitigre@gmail.com. Hori da. Bueno, ala ere, behin hau esan da, gure sare sozialak sartu marrumakulturalak.eus webgunean, eta bertan daude sare sozial guztiak, non ikusi daitezkeen gure podcastak, non entzun daitezkeen gure podcastak, eta horrela ez ditugu denak esan behar. Besterik gabe, eskerrik asko nola ez, eta mesedez txalo bero bat behar dut gaurko teknikari lanetan egondan txustarentzako. Gure Agus hemendik ez duen zungo, así que oso fuerte txalotu barran. Eta inteligentzia artifizialarekin egin dudan kartel txarro horri, eta gaurko bideoa eta editatuko duena, eta gaur elkarrizketa lanetan ebilean, animakoki. Eskerrik asko. Eta nola ez, esker mila, ane, eider, Mejillontigre kolektiboa, placer bat izan da. Espero nuna, baina lasaiago pasadute eguna. Esan dizugu jatorra. Ez da zuen gatik, da nire gatik. Nire defizientziak, en fin. Eskerrik asko denoei, nola ez, eskerrik asko ratzean zaudeten guztiei, saretu, mesedez, favorez arren, eta laister arte, azkeneko poemarekin pasako gara. Bueno, azkeneitzak zuentzako. Hala, aio. Hau da, Rafa Berrioren Niño Futuro abestiaren bertsio bat. Eta guk izendatu dugu... Niñe future edo etorkizuneko aurra. Mezu bat, haientzako. Zu, etorkizuneko aurra, gizona edo emakumea dezbata dezbestea edo nahi duzuna. Parerik gabea, berezia bakarra, erabat askea izan beharko zenukena. Zuk Robinson, oiuka eskatzen duzuna txikotak askatzeko, errekara bidean kantuaren egaletan zatozela. Arkangelu izurde, oraindik heldu gabe egon eta bizitzari entzungor egiten diozun arren, berandu baino leno hartuko zara, Minerva kala nahi izan da, munduak joko maltzur bat duela zuretzako. Zure begien aurrean ezagutuko duzun karta jolasa, tapiz baten iruntzia, patuaren gezurra, heldutzeak dakarren egia. Bestera batera esan da, mundu fin eta uste zuzena den horren atzekaldean, bada ezagutuko duzun beste mundu bat, non gizakiak eta jainkoak arilkaturik ahal bezala bizi diren, batzuk zoriontsu eta beste batzuk ez horren beste. Etorkizuneko aurra entzuidazu, ez eraiki idolorik ez sinistu zure referente guztietan, etorkizuneko aurra aditu. Nik ez dizut mundua nolakoa den azalduko, ezagutu dezakezunaren berri eman nahi dizut, besterik ez, zerrenda latza da, hau da. Fedegabeak, otxemeak, ez deusak, aberaskumeak, aborigenak, zinikoak, platonikoak, madarikatuak, zurbilak,
zatikatuak adingabeak aguretuak. Aho beltzak, aho beroak, oro jakintxuak egozentrikoak, ustelak, arratoiak, sateliteak zentzubakoak, zipotzak, zomorroak, amazuloak, etxezuloak, ezurbeltzak, kanpokoak, sasikumeak, odolidorrak, odolgabeak, ozkilduak, inuzenteak, impernozaleak, ahal guztidunak. Maitagarri amandreak, narru lagunak, itxusiak, zizkamizka zikinak, xorrozaleak, abortu eragileak urdangak, zikinak, lizunak motxinak, prokastinatzaileak, boierak, androginoak, marikonak, madamak, esfingeak. Dominatrizak, txerriak, zorritxuak, pozointxuak, mizkinak, aldrebesak, deabruak, astamozak, atzamar luzeak, azaliliak, azpijokalariak, basapiztiak, basatiak, begiokerrak, berritxuak, kuskuxerak, mañosak, malapartatuak, mari jakintxuak, mari sargentuak, marmartiak, mari zikinak, nemelak, mizitalak gabeak, mokofinak, zikumerkeak, popazaleak, pototaundiak, ipurdijaleak, buztangabeak. Ontzarmarioak, aztalodiak, bagaloreak, atzeratuak, astaputzak, ipurdiarroak, ipurterreak, itxuranteak, jainko txikiak, akanarruak, katu guztiak, ontakatiluak, kapoak, aprobetxategiak, arimabeltzak, tripazakuak, zurreteroak, biboterreak, buru eskaxak, deformatuak, drogosoak, menpekoak, dirugabeak, maripurtziak, kaikuak, alprojas, karibetaliak, degoskorrak, erretxinak, etxaperroak, farfaiak, ganorabakoak, gautxoriak, sudur sartuak, sugepozoinak, ankerrak, arroskoak, iulingarriak, arloteak, rarabisak, exhibizionistak, sadomasokistak, maniako konpultsiboak, kleptomanoak, gaixoak, arimagabeak, izagalduak, kopetilunak nagiak, narrasak, nazkagarriak, negartiak, oio guztiak, paspanak, petralak, putreak, mutuak, alamoduzkoak, gaizki maitatuak, eta maitale oso gaiztoak. Etorkizuneko aurra, badakit askatasuna, hitz oso beltza dela, baina edertasuna nonde, zuk erabaki behar duzu. Etorkizuneko aurra, aurgarratza, ikus dezazu. Etorkizuneko aurra,